Aurreko puntuan ikusi genuen, lore askok polinizatzaileak erakartzen dituztela seinale zintzoen bidez. Nektar, polen edo sariak eskainiz. Intsektua bertaratzean, elikatu, trukean polena lore artean garraiatuz. Denek irabazten dute. Baina evoluzioak ez du berez zintzotasuna saritzen, funtzionatzen duena baizik. Hauek, Ophrix generoko orkidea espezie baten loreak dira. Erle espezie baten arrak erakartzeko evoluzionatu dutenak. Zer sari mota izan daiteke hain zehatza? Egia esan, ez dute inolako saririk eskaintzen, ilusio bat besterik ez. Eta ez nektar on baten ilusioa, bikote on baten ilusioa baizik. Gure begietara, lorearen labeloak, belusatu eta sarritan orban diztiratuz marraztutako erdiko pieza, erle edo listor baten gorputza gogora ekartzen du. Baina Ophrixek erle hemen feromona sexualen antzeko konposatu kimikoak ere sortzen ditu. Bi estimuluen kombinazioa eutsi ezinezkoa da aharrentzat. Bikote potentzial bat aurkitu dutelakoan, harekin ernaltzen saiatzen dira. Tira, erliak ez dira asko bizi eta eraginkorrak izan behar dute. Arra alegintzen den bitartean, orkideak polen masa trinkoak itxasten dizkio gorputzari. Intsektua beste lore batekin kopulatzen saiatzean, zehaztasun handiz utziko dizkio polena lorean. Arrak ez du ezer lortuko, baina oso zaila zaio sexuala bezalako estimulo evolutibo ahaltsuak saiestea. Landare aldiz, eraginkortasun eta zehaztasun handiz ugaltzea lortuko du. Erle edo listor espezie jakin baten sexu seinaleak imitatzean, orkidea bakoitzak polinizatzaile mota bat edo gutxi batzuk bakarrik erakarri ditzake. Espezializazio horri esker, polenak zehaztasun handiz bidaiatzen du antzeko loreen artean. Halere, ohartuko zinen, irudietan ez dugula erleak orkidea berezi hau polinizatzen ikusi. Eta ez da kasualitatea. Ezin izan ditugu irudiak grabatu. Aldaketa klimatikoak orkidea eta polinizatzaileak desinkronizatu ditu Euskal Herrian. Gauzak honela, orkideen aukera bakarra ugalketa bermatzeko autopolinizazioa da. Eta hau da aldaketa klimatikoaren eragin anitz eta kriptikoetako bat, espezie zein espezie arteko erlazioan. Baina espezie arteko komunikazioa ez da landare eta polinizatzaileen artean soilik gertatzen. Hizkuntza batzuk are unibertsalagoak dira eta evoluzionatu dute espezie desberdinek ulertzeko. Eta kasu honetan, komunikazio akatsak zorigaiztokoak izan daitezke. Bururatzen zaizu zein